Eusko Jaurlaritzak indarkeria matxistarekin amaitzeko esfortzu handiagoak egiten ari da, helburu hau lortzeko emakumeen segurtasuna indartzen ari da. Etaren kontrako terrorismoan lan egiten zuten ertzaintzaren agenteak hemendik aurrera terrorismo matxistaren aurka lan ekingo dute tratu jasotzen dituzten emakumeak babestuz. Gainera, Euskal Hedabideekin lantalde bat sortuko da gaioni niburu sakontzeko. Emakumen aurkako violentzia gizarte osoaren arazoa da. Gure artean ditugun desberditasunen izpilu. Eta denon erankizu, erantzukizuna da, violentzia honekin amaitzea. Gobernu, polizia, epaile eta editar guztiok elkarrekin lan egin behar dugu. Baita komunikabideak ere, eta haren porretan lagundu duzuen eran, terrorismo matxistaren kontralan egin behar duzuen ere. Gainera Eusko Jaurlaritzak genero indarkeriaren biktimak ikastetxeetara hurbilduko ditu gazten sentsibilizaziorako.